agian gora beratxoren bat izango da. GPS-arekin edo baterakin horari dira bintzat, eta ea, une batetik bestera, estropadari ekiteko moduan garen, atzerapena hundirik gabe. Abante, bizkat! Itxaz eta maitane! Ea ba. Hor argi ikusi dugu, Zumaiarren palka, Zumaiarrek palka handia jartzea erabaki dutela. Pentsa hortik, entrenatzaileek eta itxaso zabalean eta bada espada ere, goiti jotzen dute, eta begira Zumaiarrek, orain atzea ikusten dugu, baina horreko brankan argi eta garbi palka handiarekin. Askatu egin du estatxa. Eta hor ure ikusten da, mugimentua, itxaso txarrik ez, hor baino beti mugitzen. Eta horre garra honerako eragozpen asko sortzen ditu. Jose Angel Ujambio joan zaigula eta gaur patrontzarako eguna bada. Euskadiko txapelketa honetan beste askotan bezala hemen lekeitio nibon. Beti izaten da patrontzarako eguna eta halako egunetan bereziki. Ikusi dugu Nagore osoro, esate baterako hor, ez da txartzeko bakarrik, ze arazo zituen, eta patrontza batetik norabideak ondo eraman behar da, eta kanporaka ere, ontziako gortu egin behar da, olatu edatu zenean, eta gaur barruraka izango dugu hemen popare lana, zalantzari gabe. Beira, ezin eutxi. Trabatuta edo ezin nahaztuta eta... Bueno, denbora asko galtzeko ez gaude, egia esan zeiterritarako dena ondo lotua izango zelakoan, gero gizonezkoen bitxan da, eta sortziretan gure albistegia. Ea ba, lehen bailen epaileek erabakiren bat hartzen duten eta arraunlariak lanera bialtzen dituzten, besterik espada baten bat estatxari gabe, Ibon. Hori da, edo Laurak estatxari gabe, horri ikusi duguna da, bigarren kaleko estatxa hori zegoen bezala oso motz zegoela. Hortik Nagore osororen lanak, horri horrelduta egoteko. Eta horan estatxak neurri berdina ez badukate, epaileek beste askotan bezala, estatxari gabeko irtera eman dezatela. Bai, ez da aurrenengo aldi izango, eta azkenengo ere ez, Ibon. Ez. Askotan estatxarekin ere hor txibiltzen dira. Atzera, aurrera, hori egin behar dute gaur. Eira hor nabarmen, Ibeikaren estatxa, Zumaiarren hori askoz ere luzeago dago. Ahí está. Stop. Ea ba, tentsio ederrarekin, arraunlariak, asko dago jokoan. Ahí está, listo. Hortxe ari dira prestatzen, eta abisua, irtera azkarra izango dela. Remaztiko. Ea ba. Onakea! Konzentraturik. Ahí está, freno un poco estribor. Ibaikako arraunlariak. Ahí, listo. Ea ba. 5 proa. Zumaia pitin bat aurreraturik ikusten dugu. Orio atzerago bezala. Orio bai. Begira abantean, arraunlariak. Horra abantean, bestela gaurko itxasoarekin gainera, balantza egiten da, eta ontziago gortzeko moduriko dena, pala uretan egotea izaten da. Itxasoko epailea ere erne. Hori jotarrak ez daude prest. Orain garazoekin. Ahí, stop. Vale, eman, babor, estribolzilla. Hori Nadet Agirre da. Bai. Horai. Zertan ari den. Lazai, Ez du estatxa askatu nahi. Ez. Balizari harri medute goteko segurazki. Ze arazoak, Zilla berriro. Askatu egin du. Eta berriro ere estatxa heldu behar. Lazai hartu, Estatxarekin eman behar dituzte irterak. Bai. Zilla danok, Rema 5. 8 minutuko atzerapenarekin. Ea ba. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Ibaika, laugarrenetik San Juan. Eta 5 proa, equipo, 5 proa. Oriotarrak berriro irtera tokira hurbiltzen. Hor bihurritzen denean hori egin behar da. Atera eta berriro ere atzetik sartu. Normalean, baliza estriborretik utziz. Rema estribor. Orain epaile egibili behar dute bizi, Mikel. Rema
Oantxe izango duten momentua. Hor, aizeak edo itxasoak ontzia behin bihurritzen duenean, akabo. Beste minutu bat galtzeko ez da eserre behar. Bai, minutu erdi batean. Hor non bai, horrein bota behar dituzte. Maria, jarri. Lehen bailen enfilatu eta abante. Atención! Pa! Adoa! Bandera gorria azkar astindu du itxasoko taldeak eta hor dira lanean. Ea gora berari gabe. Iristen garen 20. segundura. Momentu, San Juan segundutxoren bat galduta hasiera honetan. 4. kaletik. Ez du aurpegi ona jarri, horren berri izan duenean Juan Mari Etxabek, entenatzaileak. Eta hor dira denak lanean. Orio eta Zumaia. Eta une honetan Orio estropadaren buruan. Hori da. Claudio Etxeberriaren kuadrilla. Oriotarrak, gainerako ontziak ez bezala, palka hondirik gabe. Claudio Etxeberriak, pestaina jartzea erabili du, eta ligan erabiltzen duen kuadrillarekin, hauek banderaren bila etorri dira, eta nire iruditzen zait, gaur, kaleak eta ikusita, aukera izan dezaketela, gerra emateko bintzat. Minutu bat lanean hasi direnetik, Zumaiak hori bat, San Juan eta Ibaikari 4. Orain San Juan irura tarteak bai, azkar gainera. Hemen Zumaiarra. Manterola prestatzaile, Nagore Osoro patroilanetan, eta hemen ere dantza gutxi arraunlarien artean, asko dago jokoa. Hori da, Kiki Manterola entrenatzailea, bizkarrezurra mantendu egin du, Miguel Euskotren ligan darabilen kuadrillarekin alderatuta, igandean estropada oso polita egitetik datoz, azken unean oso estropada ez du irabazi zuten, baina ez zait iruditzen gaur halako alderik izango denik, gaurko giro honekin eta aldeak zabaldu egingo dira. Hemen Ibaika, Madalen, egun berezi honetan, ontziaren izena azpimarratu beharko dugu, Ibar Luzea prestatzaile, eta Aiala Uribe Larrea patroilanetan. Asko galduta, eta hauek ere, lehen ez du asmatu edo, hauek ere palkandiarekin ez. Hauek pestainarekin, joat erabaki dute, eta asko galduta, bai Ibaika eta bai San Juan. Tarte handia. 3. kaletik Ibaika, 4. kaletik San Juan, eta zozketan zenbaki horiek aterata ez da alaitasuna handirik izaten hemen, eta gaur hori ari gara ikusten. Hemen Batelerak, San Juan darrak, Etxaberen emakumeak. 4. kaletik, eta hauek ere palka jarrita. Zozketa horretik, Etxaberekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta hauxe ez zuen nahi, 4. kalea, hemen oso gutxitan ikusi dugu, hemendik irabazten. Gertatzen da, eta zerpa jokatu egin behar dira. Eta nik uste du San Juan darrak momentu honean datozela, azte bukaera oso ona egin dute, naiz eta igandean banderarik eramanez, bali izan egin zuten pekatua, eta gaur, begira, 3 minutu jotzerako, Mikel, 10 segundu galduta. Oso handia. Eta San Juan darren arraunlari batekin ere izan dira, lankideak Ibon Gaztainazpi eta Sara Gandara beti bezala elkarrizketak egiten, eta Arne Hernandezen hitzak ere uste dut prest izango ditugula. Laura, escúchame, fíjate lo que estás haciendo. Fíjate en tu remo. Bueno, oso indartsu gatoz, dana emotera. Badakigu asteburu gogorra izan dugula, eta hurrengoa bebai gogorra izango dela, baina saiatzera gatoz eta dena motera. Itxasoa dago, gainera haizea, mana, kanpoan, bebai, orduan, ez dakigu. Aber ze gertatzen dan. Denontzako izango da bardin, ez? Gero kalian arabera bebai, aldeagon daiteke, baina, bueno, a ber. Nazia dago bai, Zamuluka ontziak hor, eta Zumaiarrak errenta ederraren jabeia danik, hori 4, eta atzerago Ibaika eta San Juan mendira, haizea, lehen ikusi dugu, 5 abiadura, baina gora, eta lanerako traket xamarra. Bai, Mikel. Eguna. Bueno, illa trapalla giroa esango nuke, eta haizea, mendebaldetik, ipar mendebaldetik sartzen da, eta batez ere 3. eta 4. kaleak astintzen ditu, eta lehenbiziko 3-4 minutuetan, lehenbiziko kaleak, bigarrengoak, babesa dute orainez, begira Zumaiarren branka, behin hor itxasargiko mutur hori libratzen duenean, hor hauek ere, haizeak joiten ditu, begira, eta hor, begira kanpoko baliza, bandera, hor movimendu handia dago, Bai. Movimendu ikeragarria dago.
Ea ba, nolako ziaboak ikusten ditugun gaur. ¡Ah! ¡Orio no se va! ¡Caguello! Orain, nabarmen baborritik sartzen zaie, haizia eta itxasua eta horra, Ze salto jo duten eta horra arazo handiak izango dituzte ontzia gogortzeko. Sekulako arazoak dituzte arraunlariek eta hemen gaude San Juan Darren ordezkariarekin, Oiana Zereijo, arraunleri oia. Zer gertatzen egin zaio San Juania aurten, aurten ez, aurtengo txapelketan, esan da. Badirudi kale zozketan zorte handirik ez dugula izan, eta lehenengo larga honetan nabari da aldea. Laugarren kalea ez zuen inorrek nahi. Ez zuen inorrek nahi, eta lehenengo larga honetan aurka dugun guzti hori bueltakoan alde dugun. Ze gogotsu ikusi dugu neskak, titulua berreste aldera, baina ezin askoa dirudi momentu honetan, Oraingoz, komplikatua. Sorterik honen arrosarentzat. Eskerrik asko, Kostape Arren Elkartearen izenean, gure doluminak adirazi nahi dizkegu Jose Angel... barkatu, Jose Angel Lujanbieren zenidei, bai. Oian bego. Vale, eskerrik asko. Arraun elkartea luto, sontzian ere xingola beltza jarrita, eta arrauna maite dugun guztiok hartu dugu kolpea gaurko egunez. Eta begira, Ibon, nolako haize kolpea, hor kanpokaldean, 27, 28. Erreparatu banderari, A ber, orain ziaboak, Ze arazo begira, Zumaiak ziaboga emateko ze arazo. Ze arazo Zumaiak ziaboga emateko. Horiok ere bai zabaletik? Parean irtengo dira, 6 eta 11 Zumaiaren zat. Eta orain ea olatuekin asmatzen dute. Hor poparekiro garbi, hor garbi egin behar da. Hirugarren dator. Tarte handiak izango dira gaur, eta laugarren kaletik San Juan. 20 segundutik gora galduta. Pentsa, Zumaiak eta San Juanek Euskotren Ligan ibili duten ez duazuna, eta jendea pentsa dezake, zer gertatzen da, 7 minutuan alako aldea egoteko. Ea orain poparia, estropada ezberdin bat izan daiteke hau. Lan erditan, Zumaiak hori bat, Ibaikari 19, San Juani 25, eta begira, nolako lanak orain. Hori ikeragarrizko lanak, hor garrantzitsuena garbi, bala garbi ateratzea, Eta patroiari gaur landu egin beharko zaio, Hankekoak eta kontrankekoak laguntzera. Hori da, hor hankekoa, ia patrontza lanetan. Jadanik Ibaika 22 eta San Juan 27, Ibon. Bai, orain Zumaia. Orio Zumaia. Orain Zumaia begira olatuan. ¡Hostia, Kike! Gaur radi ibili behar dute arraunlariek, patroiari laundu egin behar diote. Ontzia zuzen ekartzen. Gira olatua. Ezker honekoa, 5 segundu da joan da renta. Bai, olatu bakarrean. Orain ere bai, begira, nola datorren. Begira olatuan. Denbora asko galduta, Ibaika eta San Juan ditugu, eta hemen Sabino Txabe gurenekien gaude ordezkarien larmaia honetan. Sabino, 3. eta 4. kaleak txarradia, Ala ematen du bai, horren beste den motiabo ganatatzea ez da oso normala, baina gu ilusio handi historia gaur, herriko jaia dira, herriko guna, nahi gunuen emanan, baina ikusko du, hauer bueltan, pentsat txaparen bat arrapatzen du, vamos. Horrela den. Erik izan kaliakin ez. Lehenago ikus zaitugu eta egia esan oso gogotsu goekin irabazteko motivatuta, baina begira demora doa eta ezin demora horri aurre egin. Ez, posible, baina, behintzat, abertzartzen gehan, megaietan, eta, lan bateako prestatu gobetu, eta listo. Ez dugu sortu handik izango. Sorterik onena, segontzako. Bale, eskerrik asko. Tel moduen ontzia joan da, Ibon? Bai, bi olatutan. Dira, olatu pare bat hartu eta 10 segundu, 11 segundu orain. Hori da, argi eta garbi ikusi da, hor Zumaiarrek nola bi olatu hartu dituzten, eta horiekin martxa, baina hau ez da bukatu, giro honekin ere, trenerua trabezka jartzeko gutxi behar izaten da, eta hemen bukaera arte, ondo bideratua daramate, eta begira zeinen kogortua dakarten ontzia. Hori behar duelako giroarekin. Ontzia kogortuta ekartzea. Hori okere hartu izango dugu olaturen bat. Begira 7 segundu nola jarri den. Hemen ondo hartutako olatu bat nahikoa izaten da, eta bestearen huts bat, egoera aldatzeko, Aurrekalari aldatu dute, Zumaiarrek batetik bestera nabarmen estriborotik eskatzen du. Barrura. Tapi bitartean, zailtasun ikaragarriak errenteriarentzat eta paseitarrentzat. San Juan 44 eta Ibaikak ere ia minutu erdiko atzerapena du. Eta Zumaiari aurre egin diezaioken ontzi bakarra momentu honetan Orio dugu, Iñaki Arostegi, lehen da biziko ziabogara arte bai behintzat hor borrokan egon zarete, eta
azken luze honetan ere edo zer gazoa harta daiteke. Bai, bueno, ja, momentotan zaila dago, 9 segundu uste nahiko badiala, baina bai, lehenengo luzea oso nahi egin dugu, uste lehenengo kaletikan pixka bat, hirugarren da laugarren kaleekin aldera dut igual babeski izango dela ematen du. Ziaboga eta gero ere oso ondatea dira, segundu paren aurretik hortxe bilegia, baina, bueno, badirudi Zumaiako ditunak eta gehiago joditula, eta, bueno, ja 10 segundua, baina, bueno, ondo, bigarrengo postuaki, estropada hona iten. Pentsa, zenbateko diferentzia dauden, 56 segundu galduta San Juan, aurtengo, bueno, gaur egun txapelduna. Bai, itxasua nahiko moituta dago, eta bakigu itxaso, hori ez, diferentzik haunditu iten diala, egia zan, Ibaikako da San Juango trainerua garazo haundikin ikusten dira, trainerua gobernatzeko, dekit hor kanpoko kaletan zer egongo dan, baina, bueno, zuk esan dezuna, diferentzia handia daude bai. Sorterik onena zeuentzat. Venga, eskerrik asko. Hori jo hurbildu da, olatu pare bat edo hor hartu edo hartu nahian, eta orantxe Zumaiara ikusten dugu hor, eta ofizioa behar da hemen. Ofizioa behar da ikeragarria eta marinelak, azkenen arrauna horti dator begira horiok, orantxe olatua. Eta bukanera arte, argi, estropadak hor bukanera arte ez dira eta erabakiko. Orantxe ederra. Bai, kategoriko olatu horiok harrapatu duena. Argi, eta Zumaia hori horren kalean da. Zumaiak orain. Bai, orain Zumaiak hartu du olatu hori. Korrontea ere izango da. Lau segundura hurbildu da hori jo. Orain hori berriro ere. Eta oso urruti atzetik Ibaika eta San Juan, hauek estropaderemua zeharkatu eta onuntza etortzea erabaki dute. Hemen da. Arrokeriari gabe hori gainean delako olatuarekin, baina balantxe, Zumaia eta hori jo. Amaieran ontzi bat ere ez. Hori da, hori xe eskaz. Zumaia kanpo onartu dituen bi hiru olatu hori. Hasieran, Ziaboga osteko horietan, hortxe erabaki dute. Hori da. Begira orain Ibaika. Hor dator, lehenbiziaren ontzia. Lehenbiziko kalera. 11:23 Zumaiaren denbora, 11:25 hori jok, 11:50 Ibaikak, eta hemen dator atzetik orain San Juan. Eta Zumaiaren zat, bigarren garaipena, Getaria Tolosak 3, historian, eta 6. edizio honetan, bigarren garaipena Zumaiaren zat. Orantxe San Juan, 12 minutu eta 12 segundo San Juan darren denbora jaun Andreok, eta benetan ikusgarria estropada, guretzat, baina seguru oso gogorra arraularientzat. Begira, Nagore Osoro da. Nagore Osoro, bai. Txopan. Eta normalean ondo ospatzen dituen emakumea da, Txikituta, Bai. Ikeragarrizko lana hor, patroientzat. Eta orain ze pentsatuko ote dute, hor 3. da 4. kaletik, gero arituko diren. Horrezko txandan, edo favorito txandan, hori 3. joango, kaiku 4. Ontzia gobernatzea horrelako baldintzetan, ez da txantxetako kontua ibo. Ez da gutxea horik ere, Eta hor, patroia bakarra izaten da, baina ontzia gogortzea 13 lana da. Eta bestea begira, hemen estropadak asko aldatzen dira.